Azken aldizan ez, behin da berriz errepikau izan dugu, Gazteok larrialdi egoeran gauzela, eta gaur be hortaz berbaitzera gatoz pizkat, nolan azken aldizan ez, Gazteok larrialdi egoeran gauzen, bizi izan dugu zen eta bizi dugu zen ez, egoera guztien ondorioz, ikaragarrizko depresio, ziurgabetasun, egoera nahasmen eta egoera psikologiko larriak ez bizitzen gabizelako. Orduan, horren arira beguala aipatzeko ez, itxialdiak berak eta pandemiak berak sortu dabezen kontestuak eta sortu diren neurriak ez, ze motatako mugak jarri dezkuen ez, Gazteok gure artean harremantzeko, sozializatzeko eta benetan ez, kalitatezko sozializazio eredu batzuk garatu alizateko. Eta ezin izan dugu ez, gainera modu egoki batean garatu, eta hortaz aparte, garatu izan dugu zen modu gutxietan ez, etengabe izan gara kriminalizatuak, egon izan gara jopuntuan, eta nolan lortu duten sistemak berak, bai kontrol soziala implantatzea, bai komunikabide gaitxik, polizia gaitxik edo eta beste hainbat tresna bidez, eta nola iritsi garen punto batera, nun gu Gazteok, sentitzen garen errudun, egiten dugun guztia gaitik, dana egiten dugu gaizki, erruduna gara, kulpableak, eta horre guztiak oindiekan aurrez bizi genuen egoera gogorreri nolan indartzen da. Esan duzun moduen, pandemiaren ondorioz Gazteon antsietate, depresio eta inkluso suizidio tasek gorantz egin dute, eta datuek esaten digutenez, Gazteon gogo aldarteak nabarmen egin du okerrera gizarteko gainontzeko beste biztanle taldeekin konparatuz. Ezin dugu ahaztu gainera, sozializazio modu berriak agertu direla, adibidez sare sozialena. Sare sozialek gugan daukaten eragina, gure autoestiman daukaten eragina izugarria da, izan ere hauetan ematen den etengabeko zoriontasun faltsu honen garrantziak etengabeko konparazioan erortzera bultzatzen gaitu eta etengabe egiten digu Gazteoi min horrek. Eta ezin aipatu gabe utzi, zelan egin duten gora ere, bai telesail eta bai porno matxistaren kontsumoak. Beraz, guzti honek eragin handia izango du Gazteongan eta harreman balore askatzaile hauek eraikitzeko etengabeko oztopoa suposatuko digute. Ezin aipatu gabe utzi espektatiben krisi hau. Gure oraina beltza baldin bazen, pandemiaren aurretik, izan prekarietateagatik, emantzipatzeko zailtasunengatik eta abar, guzti honek are ilunago bihurtu du gure etorkizuna, eta gaztaroa etorkizun hau eraikitzeko trantsizio fase izanik, argi dago espektatiben krisian bizi garela eta ziurgabetasun utzean oinarritzen dela gure realitate eta honek izugarrizko antsietatea suposatzen duela gugan. Aipatu duzu ere bai guztia estrukturala dela eta errua eta errudun motxila jantziarazi digutela, ezin dugu ahaztu hau ez dela horrela, esan nahi dut, hau ez da gure errua eta ezin gara ondoratu. Guzti honen eraldaketa subjektu gara eta ezin dugu ahaztu emozio bai onak eta bai txarrak daudela, denak dira beharrezkoak eta emozio hauek mundua interpretatzen eta erabakiak hartzen laguntzen gaituzte eta beraz erabaki horiek hartzeko gure arteko pertsonan arteko interakzioa behar dugu bizi eredu askatzailetan eta harreman eredu osasuntsu eta askatzailetan oinarrituko diren harremanak. Aipatzen ibili gara harreman eredu osasuntsuak eraikitzaren garrantzia, ez? Eta zaintza eredu publiko eta komunitario aldarrikatzeaz gain, argi dago Gazteok ere bizitzak erdigunan jartzeko apustu egin behar dugula eta horretan ibili behar garela buru belarri, izan gure buruaren zaintzarekiko, gainontzekoen zaintzarekiko, komunitatearen zaintzarekiko, eta gainera Euskal Herrian historikoki izan dugun zean komunitario hau kontuan izanik, gure lurraldea elkarrekiko zaintzan oinarritutako lurralde aske gisa irudikatu beharko genuke eta honetan buru belarri ibili. Zergatik,
izaki interdependientea garelako eta azken finean harremanen definizio hori delako, ez? Harremana, hartu eta emana, alde bikotasun izaera horretan oinarrituta, eta guzti honekin kontuan izan behar dugu autokritikoak izan behar garela buruarekin, ia nork zaintzen duen, ia nork zaintzen gaituen eta nork zaintzen dugu gu, izan ere zaintzaren izaera, zaintzaren ezaugarria normalean genero femeninori esleitutako zerbait izan da, eta kontuan izan behar dugu beraz, esparru guztietan normalean emakumeok garela zaintzen dugunok, izan kuadrilletan neska gazten gain erortzen den zaintza hau, izan eremu pribatuan emakumen gain erortzen den zaintza, eta kontuan hartzekoa ere gure aitona amonen zaintza azken garaioetan emakume migratuen gain erortzen ari dela, eta guzti honekin autokritika sakona egin beharko genukeela. Bai, eta hori, esan dozuna ez, gure horizonta edo ez, gure lortu nahi duguna bai da ez, Euskal Zaintza Sistema Publiko Komunitario bat, orduan hortan ez, instituzioek ikaragarrizko papela edo egin beharra dakate, eta guk aldarrikatu behar dugu zaintza sistema publiko bat behar dugula kalitatezkoa ez. Gaur egun ez dakagun hori nun lan baldintza duinak eta parekideak egongo diren, orduan ez, beharrezkoa da hortarako kalera ateratzea eta problematika hau eta problema handia bizi duguna agendara ekartzea, baina ez, bestetik esan dozun bezala ez, bueno, badakagu gube bai nundik hastia, lan asko dakago aurretik, azkenean zaintza lan konkretu batzuetatik haratago doa, ez, danok behar dugu zainduak izatea eta danok zaindu behar dugu, eta horretarako hasi behar gara pentsatzen komunitatean nolan egingo dugun hori guztia, zaintza sareak izan ziren horren adibide bat eta praktika bat, eta bueno, gazteo gai izan ginen, ez, momentu puntual batean behar batzuei erantzuteko zaintza sare horiek sortzen eta behar horiek asetzen, ez, baina bueno, gaur egun beste behar batzuk dakaguz, orduan hasi behar gara bai esperimentatzen praktika ezberdinak nolan modu komunitarioan goazen zaintza behar hauek asetzen, eta nolan egiten dugun hau guztia modu parekide batean, ez? Bueno, bai kokatu behar dugu gure burua, naiz eta bueno, gube bai, ez? Neskak izan oraindikan, ez? Oraindik bazterrean dauden sujetuak hartzen dituztela egunerokotasunean zaintza ardura handiak, zaintza lanetan, etxeetan, internak dauzen migratuak esklabutza egoeretan askotan, orduan ez, gube bai dakagula danok zer egin eta bueno, ardura kolektibo handi bat guzti honekiko. Orduan hasi behar gara bai edo gazte mugimenduetatik hasi gara txikian praktika ezberdinak sortzen, gaztetxetan edo beste espazio batzuetan, ikastetxeetan, lanean, herri mugimenduan proiektu potenteak sortzen, etxe bizitza proiektuak sortzen, orduan, bueno, badakate instituzioek beraien papel bat oso garrantzitsu da eta guk aldarrikatu behar dugu, baina bestetik ere, bueno, bagara nor eta hasi behar gara espazio ezberdinetatik praktika ezberdinak garatzen. Bueno, esan dozun moduen, zaintza sistema publiko eta komunitario honen beharra agenda guztien lehen lerroan egon beharko luke eta mobilizazio eta aldarrikapenekin batera gazteok ere kaleak hartu beharko ditugu honetarako. Ez soilik gizarte zerbitzuetan langile diren hauekin, baizik eta gizarteko sektore ezberdinekin batera kalean egon beharko genuke hainbat aldarrikapenekin. Izan zaintza lanen aitortza politiko, sozial eta ekonomikoa aldarrikatzeko, izan zaintza lanetan dabiltzan langileen lan baldintzak hobetzeko aldarrikatuz, izan soldataren genero arrakala gutxitzaren aldarria ere oihukatzeko, eta bai, gazteok ere bizitzak erdigunean izatearen aldarria gurea sentitu behar dugu. Vale, eta horrekin batera ez, igual ezin dugu albo batera alaga ez, bueno, aipatu dugu, gu eskema guzti honetan,
igual bazterrean ez gaudela guztiz, baina ezin dugu aipatu gabe utzi, ez? Neska gazteok betetzen dugu zen zaintza lan prekarioak, ez? Nola nitzen dugun lan klase partikularretan edo umeak zaintzen kontratu gabe, oso baldintza txarretan, eta hone guztiak ez ikaragarrizko ziurgabetasun bat eta inestabilidade bat sortzen dabela gugan, eta gainera, ez, saltzen desku ez, kontrol sozial horre bai lortzen dau, guk sinista erdi txoio badale egiten duguna, eta lan horiek gaiti gainera eskertuta egon behar garela, eta onartu behar dugu zela, aurreko egunean deitzea, esaten hurrengo egunean azkenean ez dugula lan egingo, edo ordu zadatzen digutela, edo galdetzen etxeko lanak nolan egiten diren. Orduan, ez dakagu ez kontraturik, ez inolako lan eskubiderik, ez dakagu bajarako eskubiderik, oporrak ez jakus ordaintzen, ez? Osea, benetan direla egoera larriak, ez, lan eskubideen gaitzi, naiz eta saltzen deskuen egoera transitorio bat bezala eta esker honeko izan behar ginela lan horiekiko, berez oso egoera prekarioak dira. Eta hone guztiak gure bizitzak, ez, kriston zeharkatzen ditu guztiz eta ezin dugu hau guztia onartu. Ordan beharrezkoa da bai, hau guztia problematizatzea, osea, da gure ardura lan hauek problematizatzea, ez dira txoio bat, eta kristoneko prekaritate egoeretarak bultzatzen gaituzte. Eta bestalde batetik, instituzioei hau guztia eskatzea hemen dagoela danok alfombra azpian sartzen dugu zen lan batzuk inorrez dela itzen honen kargu, eta instituzioak egin behar dira lan guzti hauen kargu haue benetan duintzeko eta kontratu bat izan dezagume bai modu duin batean, eta bestalde batetik, bueno, naiz eta hori ez dan egingo ez, gure artean joan behar gara saretzen eta eskubideak irabazten, eta bueno, lan handia dakagu oraindik eitzeko, eta hau guztia neska gazteok egiten dugu, eta mai gaineratu behar dugu guk. Eta honegaitzi guztia gaitzik jarraitzu bio borrokan, kalera atera behar gara, lortu arte ez, Euskal Zaintza Sistema Publiko Komunitario bat, eta ardura guztiona dela, eta hasi behar gara lanean, hala ere errua ez dela gazteona, osea, hau estrukturala da eta gizarteak eta sistemak gure gain epintzen daben motxila bat da, eta hau bez ezin dugu onartu, baina, bueno, ez, bagara eraldaketarako subjektu bat, orduan zain dezagun bai gure burua, bai gainontzekoena, komunitatearena, eta bera zaintza lana kolektibiza ditzagun.